Kaixo, bideo honetan liburuko bosgarren gaitak diko ikusiko dugu, iltsatzea deritzona. Eta, iltzatzean, hiru pieza egoten dira sartuta, gure pieza bat eta aurkariaren beste bi pieza. Eta iltsatzea ematen da, zutabilara eta diagonalen bitartez. Orduan, iltsatzea zer dan esplikatzeko lehenengo adibide ikusiko dugu, orduan zertan datza. Zuriek hemen alfil bat dute, dagoela atakatzen aurkariaren pieza bat. Eta zer gertatzen da, aurkariaren pieza horren atzean dagoela beste pieza bat. Orduan, kasu honetan, erregea denez, dorrea inmobilizatuta dago, ez ba? Eta dorre hori ezin da mugitu. Horren ikusiko dugu. Goazen adibide honetara, eta hemen ematen dira bi iltzatze, ez ba? Bata da, alfil honek, erregaren gan ematen duena, orduan zaldia ezin da mugitu, atzean errega dagoelako. Eta honi iltzatze absolutua ditzen zaio. Zergatik, sakeko arauek ez dutelako hilten zaldi beltza mugitu ahal izatea. Ikusi dezakegun beste gauza bada, bai alfil honek eta bai zaldiak dutela balio berbera, ez ba? Esaten da gutxi 3 puntu balio dituztela. Horren goazen, beste iltzatze mota batera ditzen dela relatiboa. Hemen zer gertatzen da, torre honek alfil hau iltzatzen duela, zek alfila mugitzen badugu, dorreak erregina jango du. Orduan, alfil hau sake arauen arabera mugitu alden arren, ez litzateke jokaldi hona izango, zeren eta zuri lortuko lukete, dorre baten truke erregina irabaztea. Orduan hori ikusita, lehenengo adibidera bueltatuko gara, eta kasu honetan beltzen txanda da. Eta orduan beltzek zer egin barko dute. Ikusita zurien erasoa dala dorrea jatea, errega aurreratu barko dute, ez ba? Eta orain beltzek, orain zuriek zer? Zuriek dorrea jaten badute, helduko gara berdindua dagoen amaiera batera. Orduan, dorrea jan beharrean, zuriek dute jokaldi hobea. Konturatzen bazara, edo bagara, erregak dorra defendatzeko lauki bakarra du. Dala 6-6ko lauki hau. Baina horrekin zer gertatzen da? Dorreak oraindik iltzatua jarraitzen duela, ez ba? Orduan, zuriek ze jokaldi dute hemen? Peoia mugitzea. Peoia mugituta, dorra jaten dutenean, bai peoia edo bai alfila defendatuak geldituko dira. Adibidez, erregeak orain mugitzen dau, dorre hau, urrengo jokaldian dorre hau mugitu ahal izateko, baina orain dorrak alfila jan da, erregeak ezin dau alfila jan, peoiaren gati defendatua dagoelako. Goazen beste adibide batera. Hemen, bai zaldia eta bai erregina iltzatua daude, ez ba? Erregina ezin da mugitu alfila dela eta zaldia ezin da mugitu dorrea hor dagoelako. Orduan, hemen zuriek sake matea dute jokaldi batean. Kapasa gara ikusteko nun den sake mate hori? Erregin hona mugituta,
xake mate da. Eta hemen zein da kuriositatea? Kuriositatea da lauki horretan erregina janalko lukeela, erregina baltza janalko lukeela erregina zuria, alfila ez balego hemen, eta zaldiak ere jan dezakela erregina zuria, jan lezakeela dorrea ez balego hor. Orduan, jokaldi honekin, erregina eta zaldia iltzatuta daudenez, xake ematea lortu dugu. Hirugarren adibidea. Zurien azken jokaldi izan da, dorrea G-laura mugitzea, eta honekin lortu dute zaldia iltzatzea. Zaldia orain ezin da mugitu, dorrea dagoelako, eta badirudi, beltzek zaldia galduko dutela hurrengo jokaldia, baina ze baliabide dute beltzek, ze aukera dute beltzek, beraiek ere iltzatze bat egiteaz, Orain, ez da bakarrik zaldia, baita ere dorrea immobilizatuta dago, dorraren atzen erregea dagoelako. Beraz, errege zuriak ezin du ezebe egin dorre zuria defendatzeko, orduan hurrengo jokaldian dorre jango dute beltzek. Eta helduko ginateke final honetara dela zaldia, alfila eta erregea behoiaren kontra. Posizio honetan, errege beltza dagoenez peoi zuria koronatuko duen laukitik gertu, beltzek peoi zuria jaten amaituko dute. Eta orduan, geratuko ginateke, zaldia eta alfila eta errege bat erregaren kontra. Xake mate hori matea oso zaila da, baina nahi nuen aprobetxatu arakusteko posizio bi non xake mate den zaldia eta alfilarekin. Hemen adibidez, jake ematen dio alfilak erregeari, lauki hau zaldia kontrolatzen du, hau erregeak, eta hau bai erregeak eta bai alfilak. Orduan hemen ikusi dezakegu, beltzek nola eman alduten, edo posizio bat, non zaldiak eta alfilak xake mate eman duten. Eta hemen dugu beste posizio bat, kasu honetan zaldia da xake ematen duena, errege ezin da lauki bioietatik eskapatu errege beltza dela eta alfilak posizio hori lauki hori kontrolatzen du. Orduan, txostenan dauden 3 posizioak ikusi ditugu, baina liburuan daude beste adibide bi. Enituenak sartu txostenean apurtxo bat aurreratua direlako. Orduan, adibidetan ikusi dugu, klabada absolutua ditzen dena. Hau da, iltzatua zegoen piezaren atzean, orain arte, egon den pieza erregea da. Baina kasu honetan, erregina dugu. Orduan, nahiz eta printzipioz zaldia mugitzea ez litzateken jokaldi ona izango, legalki posible da. Orduan, zurien txanda da. Zuri pentsa dezakete, peoia jan dezaketela, ez ba?
Baina hemen zer da gauza? Ba, esan dudan moduan. Dagoela kombinazio taktiko bat, non zaldi hau janda gero, zuriek erregina jaten badute, beltzek era berean erregina berreskuratuko dute. Nola? Basake mandalfilarekin belau laukian. Hemen zer gertatzen da? Bere piezak direla eta erregeak ez duela ihesbiderik, beraz, duen aukera bakarra, erregina hor jartea da, eta beltzek erregina jan ondoren, aukiko dute zaldi baten abantaila. Goazen ikustera adibidea berriz ere. Esan dudan lehenengo gauza da, zaldi hau iltzatua dagoela, baina iltzaketaren atzean dagoen pieza erregina denez, xakar hauek hilten digute mugitzen. Orduan, zuri pentsatu zuten, peoi bat irabazten zutela horrela. Baina, zuhurtu hartu zuten zelan, beltzek zaldia jan zutenean, zuriek. Orduan ikusi zuten, erregina jaten badute, beltzek, jakonen bitartez, erregina zuria jango dutela, eta aldako eta hauek eta gero, esan dudan bezala, beltzek zaldi badute peoi baten truke. Eta, bosgarren adibidea, liburuan agertzen dena bai, nahiz eta gure txostenean ez den agertzen. Hemen beltzen txanda da, eta ikusi dezakegu zaldia ezin dela mugitu. Eta kasu honetan, iltxatu dagoen piezaren atzean dagoen pieza erregea denez, klabada absolutua da, ez ba? Orduan, badirudi hurrengo jokaldian zuriek zaldi erabaziko dutela. Baina, beste pare bat adibidetan ikusi dugun moduan, batzutan, posizio zailak salbatzeko rekursak egoten dira, baliabideak. Orduan, hemen adibidez, jokaldia zein da? A6. Ikusi dezagun zer gertatzen den. Guk, pentsatuak genuen jokalde egiten badugu, hau da, peoiarekin zaldia jan, beltzek alfila jango dute. Eta zuriek peoia hau aldatzen badute, ikusten dugu, jokalde hauen ostean, gertatu dena da, zaldi bat aldatu dela alfilaren truke. Orduan, berdinduta gelditu da. Orduan, zuriak pentsa, eta noski, zuzenean jaten badu zaldi alfilarekin, egia da, zuriek peoi bat irabaziko dutela, baina, peoi hau izango da nahiko ahula, eta aurrerago berreskuratu ahalko dute. Eta gainera kasu honetan, beltzek peoi bat ere rekuperatu dezakete E-lauan. Orduan, zer pentsatu dezakete zuriek? Zuriek pentsa dezakete, nahi dutela mantendu, iltzatze hori, ez ba? Alfila pauso bat atzera eraman da, baina erregearen diagonal berdinan mantenduz. Orduan, beltzek ze egingo dute, B5 jokaldea, ez ba? Eta orain, lehen gertatu den antzerakoa. Zuriek zaldia jaten badute, beltzek alfila jango dute. Eta materialak berdindua jarraitzen du. Eta zuriek alfila mantentzea erabakitzen badute, baina ez dago iltzatzerik, eta orduan, beltzek zaldia leku desberdinetara eraman dezakete, bai horra, edo bai ona, hurrengo jokaldian, zaldia alfilagatik aldatzeko.
Bau izan da iltsatzari buruzko azalpena. Orain ariketen bideoa ikusi dezakezue.